Agur terdi ikasle agurgarriok. Gorka Jakobe Palacio nauzue, master honetako irakaslea eta web 2.0 eta kazetaritza izeneko modulo honetako irakaslea hain zuzen ere. Lehenbiziko bideo honetan aurkezpena egingo dizuet eta horretarako lau gauza ikusiko ditugu. Lehenbizi hitz egin oro har apur bat ikasgaiaz. Gero irakasleak zeintzu diren esango dut, gaiak ondoren eta bukatzeko gauza pare bat esan referentziei buruz. Web 2.0 eta kazetaritza izeneko irakasgai honetan, esan dezagun, sareak kazetaritza eredu berriak sortu dituela, baita eragile komunikatibo berriak ere, prosumerrak sortu ditugu eta prosumerrak dira produktore konsumitzaileak. Internet irakurtzeko idazteko sare bilakatu denetik aldaketa sakona abiatu da eta prosumerren gan dago boterea orain. Web 2.0 tresna berriak jarri ditu kazetarien eskuetan, mezu informatiboak sortzeko edonorentzat erabilgarriak direnak. Tresna berri horiek ezagutaraztea eta beraietan trebatzea eta apur bat jakitea horren inguruan, hori se da irakasgai honen azken helburua. Dakizuen bezala, Eider Jauregi eta Jakobe Palacio nauzue azkeneko hori, eta Eider Jauregi dakizuen bezala EITB-ko arduradunetariko bat, hain zuzen EITB-kom, EITB-us izeneko webgunean arduraduna, eta hor jarri dizkizuet gure Twitter kontuak Eider Jau eta Palacio, hor topatu gaituzue. Gaiei dagokienez, esan dezagun, sei jorratuko ditugula. Lehenbizikoa web 2.0 zertan den, sorrera, filosofia eta tresna nagusiak. Bigarrena, ikusentzunezko fitxategiak eta web 2.0, podcasta eta videokasta eta zelan sortu, hori da kontua, bigarrenean. Hirugarrenean, kazetaritzaren aldaera berriak, blogak eta gizarte zareak edo zare sozialak. Laugarrenean, kazetaritza parte hartzailea, garapena eta adibideak, irakurleak sortutako eduki berriak eta kuratze sistemak, eta azkenik informazio database sormena web 2.0-ren baliabideekin. Bukatzeko, erreferentziei buruz zerbait esan beharra dago. Dakizuen bezala multimediakomunikazioa.info izeneko webgunean hor dituzue referentziak jarrita, baina esan dezagun, erreferentziak banatu behar ditugula, batzuk itxiak dira, beste batzuk irekiak. Eta irekien artean, agian importantziagatik eta benetan ikasturteak dirauen eino irakurri behar dituzuelako, hain zuzen, liburu batzuk aipatuko ditugu. Eta bata da, orain dela urte pare bat gutxi gora bera, 2011an, hain zuzen, Oskar Espiritu Santok eta Paula Gonzalok idatzitakoa, herritarren kazetaritzaren aro berriari buruz, eta hor daukazue hain zuzen deskargatzeko, liburu librea delako, eta PDF formatuan eskuratu alduzue. Gomendagarria da, benetan, testu horiek irakurtzea. Oskar Espiritu Santok eta Paula Gonzalok idatzitako horrez gain, eta askoz lehenago, 2003an, esan dezagun, hor oso importante izan zela, Wikimedian izeneko beste liburu bat. Bowmanek eta Willisek idatzitakoa, The Media Center izeneko erakundeak argitaraturikoa, eta hori be, PDF formatuan daukazue eskuragarri hor ikusten duzuen bezala. Klik egin, esteka horretan eta deskargatu ahal izango duzu. Eta bukatzeko, onlineko kontsulta ere egin ahal izango duzu, eta beste liburu importante bat deskargatu, 2004 urtean Dan Gilmore kazetari trebeak idatzitakoa We the Media, Grassroots Journalism by the People for the People. Horrili argitaletzeak atera zuen Amerikako Estatu Batuetan,
Eta esan bezala, liburu irekia denezkero, hor HTML postean daukazue, edo HTML-ez, eta onlineko kontsulta egiteko orri.com horretara jotzea baino ez duzue. Eta horrelatxe, erreferentziak aipatu ditugu, gaiak eta bar, ongi etorriak izan zaitezte ikastaro modulo honetara eta master honetara. Espero dezagun gaiak ikusi eta gero zerbait gehiago jakin dezazuen web 2.0 eta kazetaritzaz.